Eusko Ikaskuntzak berak udalekin edo udalekiko mira betidanik izan du, kongresuak ere hortik antolatu izan dira historian zehar, eta udalek ere nire iritziz, ikusi dute Eusko Ikaskuntzarengan pixka bat, lanketa zientifikorako eta baita ere sozializaziorako halako ahalmen bat, ez? Eta baloratu dutena izan da, gure herriaren nortasunaren aldeko langintza, eta baita ere, etorkizunak jartzen dizkigun erronkei aurre egiteko, halako, zer esango nuke, prospektiba egin ahal izateko aukera. Eta, testu inguru honetan, gaur egunean, gaur sinatu dugun hitzarmen honek, nik uste emango digula, batez ere, hiru helbururen inguruan lantzeko aukera. Ez da, batetik, lurraldearen garapena helburu hartuta, udal ezberdinek dituzten beharrei, bai diagnostikoak eta baita ere ikerketa esparru horiek amankomunean ere izatea, ez? Bestetik, gizarte berrikuntza dugu helburu, gizarte berrikuntzarako metodologiak baita ere erabateratuan txertatu ahal izatea udal ezberdinetan eta lurraldea kontutan hartuta. Eta hirugarrenik udalak beraiek Eusko Ikaskuntzaren egitasmoetan parte hartzen jartzea, ez da nolabait esateko, Eusko Ikaskuntzak egiten dituen edo egiten ari den proiektuen edo proiektuetatik ateratako emaitzen balorazioan eta kontrasteak egiten buru belarri sartu daitezen. Hain zuzen ere, gero, Eusko Ikaskuntzak emango dituen edo egingo dituen proposamen horietan, beraien parte hartzea zuzena izan dadila bermatu dezagun.